Bueno, kaskarra, esan dut, bai, bueno, kaskarra eta ona, esan dut, nik dauzkate launa hondiak eta ez horren hondiak, esan dut, orduan, baina gaina irudipena daukat gremio guztietan, ez, hau da, ezin duguna pretenditu, ezin duguna esan da, ez, hau dela, Parnaso bat zeinetan denok eramaten geran izugarri ondo, ez, bueno, nik uste realistagoak izan behar gerala, eta da, eremu bat, ez, eremu literarioarena, zeina gainera daude, ba, bueno, ez, beti kompetentzian dagoena, ez, lehian dagoena bertan, en fin, ez piramide bat osatu egiten duena, ez dakit oso naturalki edo ez, zeinetan gaina merkatuak, eta ez bakarrik Euskal Herrikoak, bizik eta kanpokoak, geroz eta eragina handiagoa dauka, eta nik uste dut testu inguru horretan normala dela, beste inguruko literaturaetan bezala, frikzioak sortzea eta eztabaidak sortzea, ez? Eta ezin ikusiak sortzea, eta adiskidetasunak sortzea, eta adiskidetasunak apurtzea, eta alako kontuak. Orduan, fin, ez dakit, edozein idazleren memoria liburua repasatzen baldin badezu, irakurtzen baldin badezu, ez dakit, ni orain ari naiz irakurtzen ari bez Salman Rushdiren memoria liburua, Josef Anton deitzen dena, eta bueno, zori ikusten duzun mugimendua, eta ikusten duzun, bueno, generoaren loriak, nahi baldin bo generoaren, en fin, ez, idazketaren eta literaturaren loriak ikuste dituzu, baina baita miseriak ere, ez, batzuetan, en fin, ez, egileak, berak, islatzen dituenak bereak propioa direnak, ez, zergatik ez da pasatuko hori euskal literaturan, hain geru tierragoak, eta, ba, ez dut uste, esan, eta, orduan, ba, bueno, horretan naiz ez pesimista, ez optimista, nik uste eta realista naizela, eta gainera, are gehiago nien nik uste dut aldaketa garai batean dagoelako euskal literatura, ez? Orduan, alde horretatik oso garai interesgarria iruditzen zait, ez? Euskal literaturaren zako, ez? Belaunaldi berriak inkorporatzen ari dira, zeran, nazioartean daukan zabalkuntza ondixeagoa da lehen baino. Orduan, alako testu inguru batean nik uste dute normala dela, ba, bueno, mundu guztia hain ondo ez eramatea, eta batzutan izan ere, hori, ez faltan botatzen duzu eztabaida publiko gehiago, zeren gauza hauek gehiago nolabait konpontzen dira pasilloetan, batzuetan, ez, eta baina hori ere nik uste literatura guztietan gertatzen den zerbait dela, ez.